Racingen eta Atletiken arteko partida horrela hasi da. 10. minutua zen, Buñuelek erdiratu eta Jodak bakarrik Santanderreko talde aurreratu du. Horra gola, Jodaren erremate bikaina eta Herrerinek ezin izan du ezer egin erremateren aurrean. Aurretik zen Santanderreko taldea, baina gero Atletikek aukerak pilatu ditu lehen zatian. Hortxe hor, Inigo Martinezen lehena. Bere burukada Lucas Zidanek atera du, partida bikaina egin du atezain frantziarrak gaurkoan. Hortxe Oskar de Marcosen beste jaurtiketa bat, Laguardiakoaren jaurtiketa eskuin zutoinaren albotik irtenda gutxigatik. Atletikek aukera asko pilatu ditu lehen zati horretan, baina ezin izan du golik egin. Hortxe Aritxaduri zen beste burukada bat, baina Lucas Zidanen erantzuna berriz ere bikaina. Racingek ez du aukera argirik egin lehen zati horretan, hortxe Buñuelek bat gora, eta hor Lucas Zidanen erantzuna Aritxaduri zen jaurtiketara. Bigarren zatian gaude jada, Gallargok izan du Racingen aukerarik argiena. Bat-baten aurkakoa izan du, baina ezin izan du Herrerin batu. Hortxe Gaizka Larrazabalek aukera argia banakoa jartzeko, baina Bilbokoak ez du asmatu berriz ere Lucas Zidanen aurrean. Hortxe Racingen aukera bat, Minerok ongi loratu du falta jaurtiketa hori, baina Herrerinek kontrolpean zuen egoera. Hortxe Inigo Bizenteren aukera, bakarrik joan da Lucas Zidanen aurrera deriokoa, baina ez du asmatu banakoarekin. Partida zoratu eginda bigarren zati honetan, bi taldek aukerak izan dituzte, eta hor Peru Nolaskoainen beste bat. Jokoz kanpoko posizioan zegoen Zumaiarra, eta hortxe Atletiken lehena. Gaizka Larrazabalek bikain erdiratu du, eta Iñaki Olaortuak bere atera bidali du baloi hori. 85. minutua zen, eta bana zijoa zen Jaun Andreok. Pasea bikain Gaizka Larrazabalek, eta bana hortxe duzue orain Racingen gola. 88. minutua, Moi Delgado posizio oso justuan, jokoz kanpokoan egon zitekeen, eta Racing aldaratu du bita batekoarekin. Hortxe duzue Santanderreko taldearen beste helduera bat, partida zoratu eginda, Sibeiraren orpoz, baina ongi Oleaga. Hortxe Beñatek izan du oso aukera argi bat, azken minutuetan Igorrekoak ez du asmatu, eta partida horrela bukatu da. 2-1 Santanderren.